Zuen esplikauko zuen Leatarren eguna. Leatarren eguna Lea Ibarreko udalman komunalkoa osatzen dute. 5 udalerrien jaialdia da. Hau da: Amoto, Mendexa, Bizaburu, Aulesti eta Munitxiba. Jaialdiaren helburua 5 herrien arteko harremanak estutzen da. Jaialdiko ekitaldi guztietan 5 herriko jendeak parte hartzen du. Mesatan 5 herritako abesbatzak kantatu, erakusketak, tresna zaharrenak, argazkienak, erakusketak edo ortuarenak edo pilota partiduak, herri bazkaria, herri kirolak, trontxan txapel jautiketa, txinga eroaten asto, ondoren karrozak, herri bakoitzak berak nahi duen gaiari buruzkoa egiten du. Duen gaiari eta amaitzeko erromeria. Egun osoan zehar mementzako parkeak egoten dira. Jaialdi hau 70. hamarkadan hasi zen ospatzen, gero geratu egin zen eta berriro berreskuratu zen 2001 urtean. Orduan Mendexan egin zen, 2004 urtean Munitiba, 2007an Bizaburu, 2010an Amoroton egingo da. Leatarren eguna Amoroton 1970. Karrozak Leatarren eguna Munitibarren 1978 erakusketak. Hemen da Amorotoko kiroltaldi. Leatarren egune 2004 Munitibarren Amorotoko kiroltaldi. Hemen da Arainama eta Arainea itxe basurako sartzen. Leatarren egune Bizaburuaga. Itzira hemen txapela botaten, txapel jautiketa. Eta hemen teieri asto gainin. Sokatira eta trontxan. Bukaera 2010an Amoroton. Leatarren eguna Mendexan. Leatarren egunin egoten dize Leatarren egureko kamiseta saltzen. Zer jone? Leatarren eguna Amoroton da, ze egunetan? 2010. Alguna, hilabetia eta eguna, badakizu? Ez. Ondinoko zehaztu barita hau? Zer diba? Zuneko Leatarren egunin horret untxezan zen jokue. Bai, parte hartu. Bai. Nora pentsauan itxi asambladi? Neure ama bitxi eta inara. Zer handean?
lehatarren egune. Zer male? Hori lehatarren eguneko kamisetu da. Bai. Zer iban? Lehatarren eguneko kamiseta bakar komientzako bat nahi zela nagusizentzako hori bai. Komientzako eta nagusizentzako. Zer idati? Hori zera da, olako txik dizdana kamiseta. Bai. Kolore diferenti. Kolore diferenti. Zer garazi? Lehatarren egunen zehoten diz, ekintza bakarrik umintzako edo nagusizentzako gauzape bai. Nagusizentzako bai, nagusizentzako bakarrik. Nagusizentzako bakarrik. Parki ez dut zala egoten dara. Bai, baina unientzako. Bai, ordu nagusizentzako bakarrik ez dauz ekintzan. Talentzako, za? Bai. Zer danel? Egoten di kamisetak ondizentzako. Egoten di. Bai. Bai. Zer Ander? Naranjio iber lehatarren eguneko kamiseti da. Esan da. Kanpoko